Etorkizuneko mugikortasuna, emisio gutxiko eta elkarri konektatutako ibilgailuekin izango da. Horretarako, azpiegitura egokituak behar dira. Kargatze sare adimendunak dituzten errepide konektatuak eta seguruak edatzea funtsezkoak dira gure mugikortasuna aldatzeko. BRT-an, erronka horri ekiten diogu teknologiaren, industriaren eta lurraldearen ikuspegitik. Izan ere, ez da trantsiziorik egongo, azpiegitura sendo, elkarreragile eta irauteko diseinaturik gabe. Azpiegitura adimendunak behar ditugu mugikortasun konektaturako. Sentsoreak, komunikazioak, datu plataformak, kudeak eta zentroak, mantentze lan prediktiboak, eta jakina, kargatze puntu azkarragoak, eskuragarriagoak eta eraginkorragoak. Energia eskaria denbora errealean kudeatzen duten eta sare elektrikoarekin integratzen diren sistemak. Hidrogenoa kargatzeko estazioak ere garatu behar ditugu, irtenbide seguruak, jasangarriak eta hainbat garraio motatara egokituak dituztenak. Guzti horrek, ikerketa, ingurune errealetan balioztatzea eta eragile guztien arteko lankidetza eskatzen du. BRT-an eta aliantzako zentroetan, administrazioekin, enpresekin eta klusterrekin lan egiten dugu, Euskadik behar dituen azpiegiturak edatzeko. Herrialde ikuspegiarekin egiten dugu, berrikuntza teknologikoaren, energia eraginkortasunaren eta segurtasunaren alde eginez. Izan ere, azpiegitura ez da euskarri fisikoa bakarrik, mugikortasun garbiagoa, konektatuagoa eta gizatiarragoa ahalbidetzen duen ehun ikusezina da. Mugikortasun iraunkorrerako azpiegitura. Hori da gure laugarren erronka, eta denon artean eraikitzen ari gara.